Hemen egongo naiz. 80 urte bete nituela badira jada bi aste. Gozaldu eta goizero lez, kalera jo nuen. Atarteko atea zabaldu bezain leister, haize bolada batek berriz ere barrura sartzeko gomendio tentagarria egin zidan. Baina nik, beste behin ere, enion kasurik egin. Etxe pareko jarlekuan jesarri nintzen. Inoiz iritsiko ezen horren zain banengo bezala. Geldi. Jendea behatzean gozamena sentitzen nuen. Bakea. Martxuaren 23a, osteguna. 7:30 AM. Argi Navarra. Mozkor talde bat kantuan entzuten da urrutira. Egun normala. 16:45 PM. Kaleak betetzen hasi dira. Emakume bati nire albotik pasatzerakoan dei egin diote mugikorrera. Ezin izan dut elkarrizketa entzuteak idin. Bai, etxerantz noa, lanetik oraintxe atera naiz. Sentitzen dut, berandutu egin zait. Ez zait jez horrela jarri, egia dela diotxut. Barkatu, ez da berriro gertatuko. Emakumega joa, pentsatu nuen neurekiko. Martxoaren 24a, ostirala. 16:30 PM. Atzoko emakumea, urrutira begi biztan hartu dut. Oinez dator. Gerturatuz doala, begirada goibela sumatu diot. Betondoan ubeldura eta Espainia zartatuta. Orduan txejabetu nintzen. Berandu, baina ez beranduegi. Aizu, dei egin nion. Egunero jesarleku honetan esertzen naiz. Inoiz hitz egin nahiko bazenu, hemen txegongo naiz. Ez zaude bakarrik. Estuasun irriparre batekin egin zuen alde, zipitzik esan gabe. Ni haren itxaroan gelditu nintzen. Ez nion aipatu, ni, bere antzera, jipoiak jasandako emakumea izan nintzela duela 40 urte. Hori, beste egun bateko elkarrezketa izan zen.